Bi proiektu hauek gainera interes berezia daukate. Alde batetik, amasi eta hogeita urte bitarteko ketxortarrek sortuak direlako, eta baita dibertsitate funtzionala duten pertsonen elkarlanarekin garatuak izan direlako. Beraz, dinamika berrien bidez, herritarren parte hartzea bultzatzen duten lanak dira. Publiko gazten eta kulturaren artean harremana sustatzen dutenak eta arteak kalean sustatzen dituztenak.